Berriatuan jaioa, orain 45 urte, futbola izan du beti pasio. Jokalari ezen elitera llegatu eta 30 urterekin ezeki zituen botak. Entrenatzaile gisa hoberenen artean ezarri da ekinez eta eginez. Errealak eman zion profesionaletan lehen aukera eta Zoriatik igaro ostean Iruñara llegatu zen. 6 denboraldi daramatza Gorritxoen buruzagitza teknikoan, eta bigarren mailako titulua lortutako bakarra bada ere, nafarren estimo eta maitasun osoak bereganatu ditu bere estilo apala, zuzen eta zintzoaren bitartez. Humiltasunez eta esfortzuz heldu da gailurrera, eta horiek helarazi dizkio bere taldeari, zelaian erakutsi dezaten garaipenerako tresna gisa. Gaur, Jagoba Arrazaterekin solasten dugu. Bueno, Jagoba, ongi etorri solasean saiora. Eskerrik asko zuei. Bueno, zeure ibilbidea egiten birpasatzen hasiko gara. Ze nahiko ibilbide arraroa izan zenuen, oso gazte utzi zenuen futbola, 30 urterekin, eta berehala hasi zinen entrenatzen, 30 urte berekin. Orduan, ez dakit nolabait zure ibilbidean zehar sentitu izan duzun uneren batean profesionaltasunak edo profesionaltasunera llegatzeko nolabaiteko sabai edo beirazko sabai edo teilatua egon daitekeen entrenatzaileentzat jokalari gisa ez badira horretara llegatu. Bueno, asko berbaitzen da horri buruz, ez? Nik ez dut denbora galtzen horretan, ez? Azken baten jokalari profesionalizetik ate batzuk aldotuz zabaldu, baina gero demostroan bidozu bai, ze futbolak ez dau parkatzen eta azken baten emaitzetatik bizi gadanok, ez? Egixe dugu, futbol profesionala ikutu ez dugunoek, gatxau edo ukegula hasierako pauso hori edo lehenengo aukera hori, ez? Baina, ni ezinak ejagorrea, ze azken baten oso goiz hasi nintzen entrenatzen eta lehenengo mailan be oso goiz hasi nintzen entrenatzen eta ez era normal baten ez, lehenengo staff baten egotetik, derrepente lehenengo entrenatzaile izatera orduan ena pertsonarik eta egokizena ez dakit kejetako zentzu horretan, ez? Gerora, Errealan urte eta erdi ia, eta erabakitzen duzu hobedala klubetik irtetzea, naiz eta badekozun aukera klubean geratzeko beste jardun batzuetan. Zergatik pentsatu zenun hobe izango zala ateratzea, ze esperientzia gehiegirik ez zenun edo lehen mailan bakarrik urte terdi hori. Bai, eurek lehenengo talde hartzen duten momentu, eurek ikusten da gaitasun hori dauketela eta gero bigarren urte horretan gauzak ez da ondo urteten eta eurek ez da nahi esan daigun klubetik kanporan egoti, eurek ikusten da klubien bestera batera aldotela aportau eta eskintza hori itxen dozti, baina nik behin ja entrenatzaile izen da eta esperientzia hori aprobaut eta hori nire buru entrenatzaile modun ikusten naban eta nahi gelditzurralin gelditzearen, oso eskertute, baina nire buru entrenatzaile sentitzen naban eta hori gaitxiko, hilabete horietan pixkat prestau nintzen eta gero torrezan Zoriako aukera hori. Eta Zoriara zoaz, oso urrun bez ezea joaten, inoiz ezea oso urrun joan, eta 3 urte ematen dituzu Zorian, azkenengoa da zuretzako berena, playoffan sartuta eta gainera Osasunaren gainetik geldituta ligan, eta naiz eta gainetik gelditu urte berean playoff amaitu eta Osasunaren aukera daukazu eta hori erabakitzen duzu. Zergatik hartu zen Osasunaren aukera haien gainetik geratu ostean? Pixkat dana, ez? Zori aukeratu gendun proiektu gaunkor bat nahi genduleko eta 3 urte egon ginenan eta oso gustora, baina ulertzen gendun bai pixkat ikutu genduleko ixe Zorian, ez? Azken baten playoff bat eitzi eta lehenengo maila igotzetik gertu gelditzi hori gatsa da errepikatzeko. Eta alderantziz, ez? Osasunan ikustu gendun, aukera hona eukiko gendule, gure idei hori pixkate jarteko hemen, etxera bueltetako bai, barriro umik euskeraz ikesteko, adibidez, eskolan, ez da gauza asko di ez, eta gero ulertzen gendu bai gutzako bai Osasuna eta bai Iruña zoz errezagune da ez, eta gu gainera bai bitxor eta bai ni arrobixen lan eindeko pertsona gazenez ikuste gendun tajonarren alde gendule gure lan hain, eta Osasunak zentzu horretan betete pixkat guk eskatzen gendun hori ez, eta horri gehitzen motazu Zorian pixkat goiz ikutu gendule, hortik ulertu leke pixkat erabaki hori. Beti zen duzu nolabait nahi hori edo etzetik hurbil egoteko, zure ibilbidea horrela argitzen du,
baina ez dakit Espainian zehar dagoen talderen bat edo tokiren bat gustatuko litzaizukena, ze entzun zaitut noizbait esaten Ingalaterrara jutea gustatuko litzaizukela, baina hala ere hemen egon zara beti, da hori izan da zuen lehentasuna nolabait, ez? Bai, bueno, ez pentsa, entrenatzaileak aukeratzeko ez dugu gutxen beti, ez? Nahiko da gauzen lekun mantentzi. Eta ez dakit, Iruñan oso posik, Osasunan oso posik, eta ez dakit ze etorriko da. Ez dakit ambizio bat izateko talde hau nahi dut entrenau, edo txapelketa honetan nahi dut entrenau, edo ez? Nahi dutena da, hobetzen jun, Osasun aldan eta goren euki, eta hortik aurrera sortzen dena sortuko da, baina ez dauketo lan zentzu horretan helbururik izateko ona nahi dut jun edo bestera nahi dut jun. Eta Osasuna ailegatzen zea, aurreko urtean Osasuna playoffetik kanpo geratzen da, baina hurrengoan zuzenean igo lehen postuan liga irabazi, eta gainera izugarrizko ibilaldi batean, ustet ez duzu zenuten porrota bakarra izan etxean, ez, 19 garaipen eta 2 berdinketa, ez dakit nola gogoratzen duzun urte hori. Bueno, goratzot zala izen hasiera erresa, lehenengo 5 partiotik 3 galdu bendu zen, eta egize da bai, espektatiba hori pixkat beratxua zagoen, ze aurreko urtein bai izan Osasuna favorito eta ez banez playoffik lortu pixkat espektatiba hori jeitsi zen, eta espektatiba horrek lagunduzkun hasiera txarrauki eta ondino lasaitasun bat pixkat mantendu zen. Eta hortik aurrera bai gauzak ondo junzin, taldek sineste ban gure ideia horretan, gu oso gustora taldiaz, gero lortu gendun sadarreaz konexio berezi bat eta disfruta gendun pilo bat, ez da normala futbol profesionalin hainbeste disfruteti ez, 15 egunero etxeko partidutan, irabazi konexio hori eta dano gogoratzen dugu urte oso politxe modun, ze badakigu futbol profesional berezi ez dela hori, sufritzi normalin normala edala disfruteti baina urte horretan asko disfrutatzen. Ez da normala 6 urte talde berean emotea, txolo eta beste gutxi batzuk. Orduan ez dakit Osasunak eman dizun normaltasun hori edo jarraikortasun hori, ze 21-22 denboraldian ere egon zen unetzar bat lehen txandaren erdialdean edo, baina taldeak oraindik sinestu zuen zure buruan eta aurrera egin zuen eta orain emaitzak ailegatu dira. Ez da erreza, ez talde baten 6 urte itxi ez da normalena, esan duzu entrenatzaile bakarra da hor 10-11 urte dodiena, baina bestik normalin 2-3 urteko zikluk izaten dit eta batzutan hori bez. Baina, hemen aurkitu dugu toki egoki bat gutzako, ondi ikusten dugu, aldo gule jarraitzu aportetan, ondino energiziaz sentitze gabe bai, eta gero eskartute, ez be onda hor momentu gatz bat, lehengo itzuli amaiera horretan, jeitxira postutan, eta klubek sinistu ban, ez bakarrik entrenatzaile batengan, pertsona batengan sinistu ban, eta gero talde batengan bai, eta hor taldik eukiban erantzune horrepe indarrasko mondozkun, eta holan jarraitzen dugu ez, badakigu futbola etorkizune eta batez orain aldixo dela, lehen pasaudanak ez da bela asko balixo, baina zentzu horretan badakigu nondik gatozen, nahi dugu zorak itxi batzuk aldatu. Iasko denboraldia ailegatzen da, izugarria zuentzat, Kopako finala, nahiz eta galdu, eta Europako zailkapena, eta urte horretan nolabait lortzen duzu klubak bideratu zizun helburua edo ez zala hainbeste igual lehen mailari eustea edo, baizik eta jentearekin konektatzea, eta armaiak betetzea eta egun sadarren bizi daiteken giroa lortzea. Egin uste lehen urtin gauza bisek ustartu genduzela ez, konexio berezi hori eta gero emaitza honak be bai ez, ematen Kopan finalera heltzi eta 25.000 pertsona Sevillara juti, hori Osasuna batentzako nik uste gauza ondixea dela, edo Ligan 7. bukatzi ez, hor demostrauan taldik, ambizini daukela bai, gauza ondixe eta amestu lehikela bai, eta beti dukegule salego bat, ondino indartzu euketxe eskuna ez, eta behin hori probeten dozunin edo rai iristen zaninen, nahi dozu hori errepikatu ez. Eta hilabete batzuk pasataia da, nola gogoratzen da final hori eguna, aurreko orduak, partiduaren osteko orduak, bizi zenun guztia eta taldeak bizi zenun guztia. Emozio asko egun gitzitzen, edo ordu gitzitzen emozio asko ez. Alde batetik orgullo hori edo esaten duzunez, kolore batzuk, sentimendu hori Osasunakiko guk bai zaletuk, arro ez, Osasunako izetiaz eta horren beste jenteara erutiaz, aurreko egunetan zema jente Sevillan, marea gorri hori, nik uste hori da oso politxe izan gutzako, gero
zelaire heltzeko momentu hori, igual momentu berezizena izan bai, autobusin ikustien beste jente eta zan jenti guaz hauen, ez? Ondino bakarrik oroitzatute, ostras, emozioak hor daukeguz, ez? Eta gero partidu, nik uste partidu bat izan zela, ez ginen ondo hasi, ultimo gontzan, berdin duen duen, pena bat bigarren gol hori, bukaeran pena hori ez, frustrazio hori zalego ezin eskaini kopa hori, baina gero egun batzu pasagola bai, baloretu dozu pixkat indeku, eta nik uste dut zidea emozio desberdin asko egun gitxi batzutan, ez? Eta denboraldi berri honetan, Europarako bidean galdu, Brujasen aurka, suposatzet, zaila dela aurrek urtean hainbeste lan egin eta gero, batean 20 minututan, 5 minututan bigol hartuta kanporan geratzea, ez? Denboraldia gainera hasi aurretik. Bai, golpe gogorra izan da. Golpe gogorra batez ikusitxe lehen urteko lana zegoela jokun, uda bateko incertidumbre hori bai, ez? Jokatuko genduen, ez genduen jokatuko. Eta, de repente, suerte txarra, ez? Osketan talde indartzu bat jokaku, parin egonga, ordu laurden 20 minutu faltan zailkatuta ginago izan, eta horre bigolak minin dozko. Minin dozko ez, nik uste taldik merezi bala multzoko fase hori jokatzi, eta gainera horrek aldatuko pixkat denboraldizan june etorri xebe bai, ez? Baina, ezin dugu gonatzera begire bez, ikesi, esperientzia horretatik bai, eta borrokatu bai, olako aukera geixa egon da izan. Bain bihurguneak gatoz, Jagoa, galdetu behizut pare bat momenturen gatik, aurtengo pare bat momenturen gatik, lehenik eta behin atletiken aurka, utz eta bi galdu etxean, eta azken jokaldian Tximik sarrera gogorra egiten dio Berrengerri eta zu aukeratzen duzu prentsaurrekoan ez eziltzea, ez pasatzea, baizik eta hartzea hitza eta esan nire jokalariak txartu indut, hau hitz egin beharko genuke, baina hau ezin da gertatu eta hitz egin zenuen ostean Tximirekin. Bai, bitxu, azken batean gauzak era desberdin baten gestionetan dugu segun zein dan, ez? Berak hortzaro desberdin bat eduki dago, beste guk danak eduki dugun edukazio hori. Eta hori da lehenengo kontuan eduki dana, ez? Egixe da, beraz, horri buruz berbainde egin hau zen aurretik bai, ez da lehenengo aldixe, bigarren abez. Eta hori gaitxik, aukeratu nahan pixkat beraz seinaleti publikoki bai, barronei nahan publikoki. Ze uste nahan beraz, seinalaute sentitze horretatik, mindute sentitze horretatik aldatuko zitxule gauzak, ez? Eta zentzu horretan nik uste asmau dugule, ez? Nik uste berak aldaketa bat eduki dela. Momentu horretan nina zazarratu izan, baina gero eskertu dozte bai hori, eta hori da pixkat bidogunez. Bakotxa duken taldi ezagutuen bidau, jokalari bakotxa ezagutu eta danentzako jarrera barriñek ez da balixo. Eta Getafen izan zenun beste une latza edo tentsio duna, prentsaurrekoan, kazetari britaniar batekin, Ingalaterrako kazetari batekin, oihu batengatik, Greenwooden aurkako oihu batzuengatik, zure zalegoen partetik, baina zure erantzuna argia izan zen, ez? Bai, ez di momentu horreza zen, ni partidu momentu oso azerren nagoen, bai partiduaz, bai emaitzaz, bai nire buruaz, bai momentu batzan norberen buru ez dugu antetan, ez? Gauzatzu pasau dizenin, eta orduan oso bero, eta de repente bero, eta prentzaurreko batera joan biozu, ez? Orduan, ez da erreza. Galdera horrek molesta guztien nik ulertze dut, ez? Zenei ban galdetu, baina guk etxetik kanpora jokatzen duzuen partidu askotan irainek jasoten dugu zu, bai? Orduan, zuk irain batzuk aipatzen baduzu, zuztu danak aipatu biduzuzla, ez? Eta hori etxik nik gauza bisek salatzeitzua, ze bisek daz txarto. Baina hori galdetu usterin etorri jaten burue, irainei buruz basabiz, danak pixkat komentau eta ez bakarrik interesaten jatzen, ez? Euskaraz ari geha, ez dakit kirolan euskarak toki handirik dekon edo profesionaltasunean igual Euskal Herrian zehar gero eta gutxiago egin daiteke euskaraz, azken finean kirolaren profesionaltasunak hartzen ditu kanpoko jendea gure taldetara etortzeko eta orduan komunikazioa askotan euskaraz zaildu egiten da, ez? Zenolako tokia izan dezake euskarak gaur egun profesional edo ez profesionala den kirolan? Geuk emon nahi dutuguna eta komunikadik lagundu bidezku horretan bai, ez? Azken baten, osasunan euskeri bultzatu dugu, azken baten kapitain badukezunin oiarren moduko euskaldun eta entrenatzailean nire modun euskaldun eta mesu horiek kanpora euskeraz bialtzen duzunin, askoz potentiago da mengo jentiantzako, baina beti holan ez da izango, kapitainek adibidez oierria ez daukegu eta ni ez nazin egongo, igual entrenatzaileat egongo da euskeraz ez dakixena, ez? Eta zentzu horretan mesu hori ez da impotenti. Zer lortu bidugu, berdintasun hori pixkat, prentza horreko gehitzen dugu euskeraz eta erderaz, euskal komunikabideik ez dauenin prentza ardura dunek balorazio bat eskatzen dut euskeraz bai, nik hori eskartzen dut bai, bintzat,
partiduan balorazio hori aldot euskera zemon. Bai izan da guztia, mila esker gurekin egoteagatik solasean saio honetan. Benetan eskertzen dizugu eta espero dugu denboraldia ondo jutea eta denbora askorengatik, urte askorengatik osasunan gelditzea. Eskerrik asko eta hurrengo batean berriro goten.